Goazen azido oxoazidoak izendatzera. Lehenengo adibidea HClO2 eta kloroaren oksidazio zenbakia jakin behar dugu. Horretarako gogoratu hemen agertzen dan formula matematikoa. Beraz, N berdin, B bider C, oxigenoaren alboan agertzen dan zenbakia, B, ken A, hidrogenoaren alboan dagoana, bat, zati kloroaren alboan dagoana, bat. Beraz, N, 3. Kloroak 3 oksidazio zenbakia erabiltzen dau formula honetan. Nomenklaturak jakiteko begiratu Moodleen dagozan taulak. Nomenklatura sistematikoan. Hidrogenoaren alboan ez dago zenbakirik, beraz ez dugu ezer idatzi behar edo aukeran mono, baina egia esan oso hitz erabiltzen danez ez dugu erabiliko. Beraz, hidrogeno hitza. Gero, oxigenoaren alboan agertzen dan zenbakia. Kasu honetan, bi danez, di idazten da. Jarraian, oxo, ez metalaren izena gehi atoa. Di oxo, kloratoa. Hidrogeno dioxokloratoa geratzen da. Nomenklatura tradizionala, oxido ez metalikoak izendatzeko erabiltzen dan nomenklaturaren oso antzekoa da, baina oxido hitza erabili beharrean azidoa. Hau da, azido eta kloroak lau oksidazio zenbaki daukaz, +1, +3, +5 eta +7, oxido ez metalikoa sortzeko edota azido oxoazidoak sortzeko. Kasu honetan, 3 erabiltzen dau, beraz, bigarrena. Oso atxizkia gehitu behar dotzagu kloroari, azido klorosoa. Hurrengo adibidea HBrO4. Jakin behar dugu bromoaren oksidazio zenbakia, beraz, N berdin. 4 bider bi, ken bat, zati bat. Beraz, bromoaren oksidazio zenbakia, 7 da. Sistematikoan formula irakurriko dugu. Hidrogenoaren alboan ez dago zenbakirik, beraz, hidrogeno. Eta orain, oxigenoaren alboan dagoan zenbakitik hasiko gara. Tetra, oxo, bromatoa. Nomenklatura tradizionala. Bromoak lau oksidazio zenbaki daukaz eta 7 handiena da, beraz, per iko gehitu behar dotzagu. Azido perbromikoa. Beste adibide bat, H2SO2. Sufrearen oksidazio zenbakia jakin behar dugu. N berdin. Bi, oxigenoaren alboan agertzen dan zenbakia, bider bi, ken, hidrogenoaren alboan agertzen dana, bi, zati, sufrearen alboan dagoana, bat. N, kasu honetan, bi, bider bi, lau, ken, bi, bi, geratzen da, hau da, sufrearen oksidazio zenbakia, bi da. Nomenklatura sistematikoan, ikusi behar dugu hidrogenoak kasu honetan bai daukala zenbaki bat, bi. Beraz, di hidrogeno eta oxigenoaren alboan bi agertzen da. Di hidrogeno, di oxo, sulfatoa geratzen da. Sufreak, oxido ez metalikoak eta azido oxoazidoak egiteko 3 aukera daukaz, +2, +4 eta +6. Hemen, +2 erabiltzen dau, hau da, txikiena, beraz, hipooso gehitu behar dotzagu. Azido hiposulfurosoa geratzen da. Azken adibidea H2SeO4. N berdin.
bi bider, oxigenoaren alboan agertzen dana, lau, ken hidrogenoaren alboan agertzen dana, bi, zati selenioaren alboan dagoana, bat. Beraz, 6 da selenioaren oxidazio zenbakia. Sistematiko egiteko, berriro, bi hidrogeno izango da, hidrogenoaren alboan bi agertzen dalako. Tetra, oxo, seleniatoa. Selenioak be, 3 oxidazio zenbaki positibo daukaz, plus bi, plus lau eta plus 6. Hemen, handien arabiltzen dau, beraz, iko gehitu behar dotzagu. Azido selenikoa.